Batek ere ez du marra gorririk jartzen balizko akordio batean lanean jarraitzeko. EH Bildu izan da Azpiazurekin biltzen lehenago izeko 9:30 eta batzarraren ondoren egin duen agerraldian Maialen Iriarte koalizioko eledunak azaldu du aurrekontuetan egiturazko aldaketak egitea eskatu dutela. Horretarako proposamen zehatzak eta arrazoituak mahai gainean jarrita. Zerbitzu publikoen hobekuntza da EH Bilduk nabarmendu duen alorretako bat, zehazki osasun sistema babes politikak eta zaintza jarri dituzte erdigunean. Elkarrekin Podemos taldeko ordezkariak izan dira ekonomia sailburuarekin hitz egin duten urrenak. Miren Gorrotxategi koalizioak legebiltzarrean duen bozeramaileak azaldu duenez, besteak beste aurrekontuetan 511 milioi euro gehitzea proposatu dute. Herritarren bizi kalitatea hobetzeko. Era berean hainbat aldaketa proposatu dituzte osasun, etxebizitza, hezkuntza edota zerga alorretan eta konpromiso politikoak hartzea ere eskatu diote Jaurlaritzari. Azkenik PP Ciudadanos taldeak bere aldetik aringarri fiskalak proposatu ditu Carlos Iturgaiz koalizioko buruak eta Azpiazuri eskatu dio aztertzeko zenbateko ondorio ekonomikoak izango lituzkeen halako reforma fiskal batek. Zehazki kontzertu ekonomikoa zergak txikitzeko erabiltzeko deia egin dio. Hori litzateke akordio bat lortzeko bidea Iturgaizen esanetan, nahiz eta gehitu duen marra gorririk gabe negoziatuko dutela. Bizkaiko metagintzako sindikatuek beste 5 greba egun deitu dituzte. Sindikatuetako ordezkariek eta patronalak lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren 15. bilera egin zuten atzo arratsaldean eta etzen akordiorik izan. Patronalak soldata eguneraketari dagozkion bi aldaketa egin ditu. 2025ko soldata igoera 1%tik 1%ra handitu du eta 2026an egiteko prest dagoen soldaten berrikuspenaren muga 3%ra igo du. Doikuntza horiek tauletan egingo lirateke eta ez soldatetan. Eskaintza horiek ez dituzte gogobete sindikatuak. Beraz oraingoz indarrean dago azaroaren 28tik abenduaren 2 arteko greba deialdia. Bi aldeak hilaren 15ean bilduko dira berriz. Gabon, iragan asteko grebaren ondoren ikusmin handia sortu du atzoko bilerak. Patronalaren erreakzioa zein izango zen ikusteko zegoen eta negoziazioan aurrera pauso bat egon zitekela espero zen. Bilera baina etzen ordubetera iritsi. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek goizonetan egin dute beren analisia. Patronalaren mugimendu ezaren aurrean Bizkaiko metala berriz ere geldituko dugu. Komisiones, Lab, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek osatzen dugun gehiengo sindikalak grebara deitu dugu azaroaren 28tik abenduaren 2ra. Eta abisatu genuen, FEBEM 3 greba haueko ostean ez bazuen aukera aprobetxatzen, gatazka gogortuko zela. Gaur hemen gaude 5 greba egun deitzen berriro. Espero dugu FEBEMek aukera aprobetxatzea, baina 5 greba egun hauek eta gero FEBEMek jarraitzen badu bere jarrera berdinarekin argi dagoena gatazka gogortuko dela gehiago. Ela berriz argiagoa izan da, adierazi legez patronalak apenas aurkeztu du negoziazioa desblokeatzeko hobekuntzarik. Elak berretsi zuen gainera ez duela baztertzen greba mugagabea deitzea. Mikel Etxebarria, Ela sindikatuko industria arduraduna. Benetan bilera pobre izan zen. Guk espero genuen atzo edukisak egoti bai gainin, eta zer egon zen bakarrik 1%ko igoera tauletan, ez? Eta gero aktualizazio puntu baten ere beste 1%koa. Hori ez da ezer. Ez zuen ezarrekarri. Bakar izan zuen, hitz egiteko prest daudela. 6 egun greba eta gero hitz egiteko prest eta ez da ezer. Hortik aurrera, gu Ela moduan, eguranko agundetan ordezkarixakin eta militantekin bildu beharko gara, konkretatzeko eta zehazteko zeintzuk izango diren gure planteamentuak hurrengo greba ziklora. Beti idea argi bateaz, ez? Esan genuen aurreko egunetan, saltu bat eman behar dugula eta ikusiko dugu egunetan zer erabakitzen dauen. Bestaletik ia urte erdi, 3. graduan eman ostean, 2. graduan sailkatu eta ondorioz espetxera bidali zuten berriz. Iragan astean Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako Auzitegi Nagusiak aginduta, Aitor Esnaola Dorronsoro Legorretarra. Ez da azken hilabeteotako
kasu bakarra izan. Eta litekena da hauek azken kasuak ez izatea, kontuan hartuta 7 helegite gehiago abiatu dituela fiskaltzak erakundeek onartutako 3. graduen aurka. Guk beti izan dugu eta esango dugu errespetatzen dugula. Guk gure lana justifikatzen dugu administrazio erresoluzioen bitartez, akordioen bitartez. Norbaitek aztertzen baditu erresoluzio horiek, akordio horiek, ikusiko ditu gure parametroak sendoak direla, bai juridikoki eta bai zientifikoki, hau da batzorde tratamenduak proposaturiko proposamenak edo eskaerak dira. Gai zaldatuta bada besterik, bere bilbidea bukatutzat eman du abertzaleen batasunak. Azken urteetan isilik egon bada ere egiturak bere horretan zirauen eta idazkaritzak bilkurak egiten zituen tarteka EAren, Aberen eta Batasunaren arteko koalizio gisa abiatu zen ezkerreko abertzaleen mugimendua 2007an eta bakoitzak ordezkaritza bat izan du orain arte. Azaroaren 26an egingo duen lehen kongresuaren harira barne instantzien berregituraketa bat onartu beharra du EH-Baik eta horretan, orain arte alderdiek zuten ordezkaritza desagertuko da. Momentu hori hautatu du abertzaleen batasunak bere burua desegiteko. Hala indar guztiak EH-Bain emango ditu. Transen eskubideak murrizten dituzten zuzenketen aurkako adierazpena goiburu hori du Euskal Herriko LGTBI kolektibo batzuek ondutako manifestuak eta Espainiako Kongresuan tramitatzen ari diren trans legea lehenbailen onar dadila eskatzeko egin dute. Izan ere, lege proiektuaren tramitazioa gatazkatsua izaten ari da. Espainiako gorteetan batez ere PSOEren barruan badirelako legearen kontrako ahotsak, are transen eskubideak mugatzen eta legearen oinarriak urardotzen saiatzen ari dira sozialistak zuzenketen bitartez. Besteak beste, genero autodeterminazioari jarri dizkio trabak PSOEk zehazki zuzenketa batean eskatu du 14 eta 16 urte artekoen baimen judiziala behar izatea sexu aipamenean aldaketa egiteko. Jatorrizko lege proposamenaren arabera ordea, adin horretan daudenek ez dute epai baten baimenik behar. Eta nazioartean aurtengo agintaldi erdiko hauteskundeek aspaldidaniko garrantzirik handiena dute Ameriketako Estatu Batuetan. Herrialde erabat polarizatuta dagoen honetan, bi errealitate neurtzekotan baitira, batetik Joe Biden presidentearen etaren neurrien ospea eta bestetik Donald Trump estatu buru ohiaren eta haren aldekoen indarra. Hori kontuan harturik bozek balioko dute Bidenen agintaldiaren bigarren zatia sailtzeko eta Trumpen itzuleraren oinarriak finkatzeko eta behin-behineko emaitzen arabera badirudi, bi gertakari horiek baieztatu egingo direla ein batean bada ere. Hala ere, oraingoz hauteskunde gaua ez doa errepublikanoek espero bezala. Ez badirudi, aurreikusitako garaipen lasai eta handia lortuko dutenik lehen zantzuen eta analizien arabera. Ordezkarien ganberan aurretik doaz eta dena dute aldeko gehien gozoa lortzeko. Naiz eta ziurtzat zeukaten lehiatako batzuk ez dituzten irabazi eta beraz aurreikusi baino alde txikiagoa aterako dieten demokratei. Senatuan berriz alderdi demokrata espero baino hobeto ari da eta eserlekuen gehiengo osoa biltzea ez zaio ezinezko bilakatu, naiz eta oraindik goizegi den behin betiko emaitzak ziurtatzeko. Gurera bueltan, kultura arloan, ametsen ariztia 2020an garatu zen ekimena da, Aiaraldean kokatuta dago, eta nazio mailako zein nazioarteko 25 artistek margotutako zuhaitzen museotzat deskriba daiteke. Zuhaitz bakoitzak mezu bat islatzen du eta gainera gobernuz kanpoko erakunde banarekin lotzen dira entzun. Aitor Renteria margolaria. Marte elkartearekin lotura dauka, lotuta dago. Oso politari dudetzen zaitz elkarte honek zaitasunak dituen umeekin lan egiten du lan, artistikoki, pinturak egiten dituzte, artelana. Kiroletan berriz gozatu da urtengo Behobia Donostia herri lasterketaren leloa. Udane Arbeo.
Igande honetan izango da Behobia Donostia Euskal Herriko lasterketa jendetsuena 57. ekitaldia izango da. Aurtengoa eta 29.700 eta 32 lagunek eman dute izena. Jada emakumeak inoiz baino gehiago izango dira, 28 emakumeak izango baitira, alegia 8.500 emakumeek eman dute izena. Eta hori ala antolatzaileak pozik agertu dira, euren helburua emakumeen eta gizonezkoen kopurua parekatzea baita. Esan behar da, iazkoa koronavirusaren ondorengo lehenengo ekitaldia izan zela eta parte hartzaileen kopuruak bera egin zuela, baina esan bezala aurtengo edizioa berriro ere jendetsua izango da eta aurtengo leloa gozatu izango da. Behobian ekingo diote lasterketari eta Donostiako bulebarrean amaituko da. Eusko Jaurlaritza eta oposizioko taldeak, Vox izan ezik, gaur hasi dira 2023ko aurrekontu proiektua negoziatzen. Bildu izan da Azpiazurekin biltzen lehen, goizeko 9:30 eta batzarraren ondoren egin duen agerraldian, Maialen Iriarte koalizioko eledunak azaldu du aurrekontuetan egiturazko aldaketak egitea eskatu dutela, horretarako proposamen zehatzak eta arrazoituak mahai gainean jarrita. Berehalako erantzuna behar duten neurri paliatiboak, baina gure ustez oso garrantzitsua dela neurri estrukturalei heltzea. Orain dala momentua, orain dagoela aukera dirua eta inbertsioak egiteko momentua badelako, eta orain egiten ez baldin badugu hainbat alor degradazioa handiagoan sartuko direla pentsatzen dugula. Zentzu horretan, atzo esan geneizuenaren ildotik, zerbitzu publikoei buruz hitz egin dugu, sektore industrial garrantzitsuez hitz egin dugu, lehen sektoreaz hitz egin dugu zaintzaz, hitz egin dugu osakidetzaz, energiaz hitz egin dugu, eta neurri sail konkretu bat jarri ditugu mahai gainean. Elkarrekin Podemos taldeko ordezkariak izan dira ekonomia sailburuarekin hitz egin duten urrenak. Miren Gorrotxategi koalizioak legebiltzarrean duen bozeramaileak azaldu duenez, besteak beste aurrekontuetan 511 milioi euro gehitzea proposatu dute, herritarren bizi kalitatea hobetzeko. Hainbat aldaketa proposatu dituzte, ere osasun, etxebizitza, hezkuntza edota zerga alorretan, eta konpromiso politikoak hartzea ere eskatu diote Jaurlaritzari. Bertan, gure gastu gehiketa bat, ezarri dugu 511 milioikoa, zeintzuekin gure asmoa da, jendearen, hiritarren, gehiengoaren bizi kalitatea hobetzea. Hobetzea, hainbat alorretan, osasunean adibidez, baita ere, krisi klimatikoa aurre egiteko horretan, hezkuntza gaietan baita ere, eskaintza publiko bat bermatzeko leku guztietan, eta etxebizitzan baita ere, eta fiskalitatean baita ere. Alor guzti horietan aldaketak proposatu ditugu, dokumentu batean jaso ditugunak, eta azkenean 500 milioiko balio ekiko luketenak. Bere aldetik, PP Ciudadanos taldeko Carlos Iturgaizek adierazi du euren proposamen guztiak zergak jeistera eta familien egoera arintzera bideratu dituztela, eta hala jakinarazi diotela Azpiazuri. Energia, gasa, erregaiak eta hipotekak garestitzen diren honetan, presio fiskala jaistea eskatzen dute. Zer da beharrezkoa? Alibio bat emateko euskaldun familia guztiei? Udari gabe izango da jaistea zergak eta presio fiskal, guk daukagun presio fiskal horretan jaistea ere bai. Horrezagatik, alibiatzeko gauza guzti horiek guk esan diogu proposamen batzuek eman dizkiogu sailburuari, eta horrezagatik haiek esan digute aztertuko dituztela gauza horiek, eta horrezagatik nik uste dut beste bilera bat izango dugu etorkizunean jakiteko zein den Eusko Jaurlaritzaren iritzia. Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaritzak aurre hartu nahi izan dio terrorismoaren biktimen aldeko memoriaren egunari, eta ekitaldia antolatu du Portugaleteko udaletxean. Espainiako barne ministro izandako Jose Barrio Nuevok egindako adierazpenen ostean,
jakinmin zegoen ordezkaritzaren izango zuen erreakzioa jakiteko, eta Espainiako gobernuaren ordezkari Denis Itsasok aukera baliatu du garen existentzia gaitzesteko izugarrikeria handia izan zelako eta estatuari kreditua eta zilegitasuna kendu zizkiolako. Itsasok gaineratu du galetzela inoiz gertatu behar eta nahigabea eragiten eta talioaren legea elikatzen baino ez zuela lagundu. El GAL nunca debió suceder y solo contribuyó a causar dolor y alimentar la ley del talión. Ukrainiari begira, Kherson hirian Errusiako armadak dituen tropak Dniper ibaiaren ekialdeko ertzera erretiratzeko agindu du Sergei Shoigu Errusiako defentsa ministroak. Horrek esan nahi du Kherson hiri estrategikoaren kontrola galtzear dela Kremlin. Khersonek ezin du hornitua izan eta guztiz funtzionatu. Errusiak bere esku zegoen guztia egin du Khersongo herritarren ebakuazioa ziurtatzeko. Horrela adierazi du Errusiako armadaren Ukrainiako buruzagi Sergei Surovikinek. Telebista batean egindako adierazpenetan. Aintzat hartu behar da Kherson dela hain zuzen Moskuk urri hasieran anexionatu zuen Ukrainiako eskualdetako bat, Zaporizia, Donetsk eta Luhaneskin batera. Eta Bizkaiko metalgintzako sindikatuek beste 5 greba egun deitu dituzte. Bizkaiko metalgintzako gatazkak akordiorik gabe jarraitzen du. FBMek soldata eguneraketari egindako aldaketak ez dira nahikoak izan sindikatuentzat. Hala plataformak iragarritako 5 eguneko grebaldiari eutzi dio. Patronalaren mugimendu ezaren aurrean, Bizkaiko metala berriz ere geldituko dugu. Bizkaiko metalgintzako sindikatuek elak ez beste grebara deituko dituzte sektoreko langileak eta lanuzte gehiago ez dituzte baztertzen gainera. Espero dugu FBMek aukera aprobetsatzea, baina 5 greba egun hauek eta gero FBMek jarraitzen badu bere jarrera berdinarekin argi dagoena gatazka gogortuko dela gehiago. Bien bitartean, ela ere mobilizazio gehiago antolatzeko prest agertu da. Saltu bat eman behar dugula eta ikusiko dugu egunetan zer erabakitzen dauen. Lan hitzarmenaren korapiloa ez da askatu oraindik eta greba mugabea baztertu gabe jarraitzen dute sindikatuek. Izan ere, sindikatuen ustez azken bileran patronalak beste aukera bat galdu du. Tauletan erosteko ahalmena bermatu gabe eta malgutasunean gutxieneko bermean eta aldi baterako ezintasun osagarrietan zituen atzerapenak mantenduz. Bueno, benetan bilera pobre izan zen. Guk espero genduen edukisak egoti bai gainin. Patronaren proposamenak hobekuntza txikiak izan arren ez dira nahikoak sindikatuen hitzetan. Hala, sindikatuek ohartarazi dutenez, FBMen eskaintzak berginak prekarizatu eta pobretzen dituen bitartean enpresek irabazi eskandalagarriak dituzte. Tekunik 3 milioi euro baino gehiagoko irabaziak ditu. Artetxek ia 9 milioi euro. Zidenor taldeak 25 milioi euro baino gehiago. Ormazabal taldeak 11 milioi inguruko irabaziak. Patronalak aldiz bestelako irakurketa egin du. Adierazi baitu proposamena beste herrialde batzuetan sindikatuen gehiengoarekin onartu diren eskaintzatik oso gertu dagoela. Horregatik sindikatuei egotzi die enpresetako hauteskundei begira eginiko mugimendua dela. Defendatzen ari garena da sektoren eta bere langileen interesak. Gaurkoan berriz, Nafarroako kirol kudeaketako langileek 23 greba egun bete dituzte, lan hitzarmena hobetzeko borrokan dihardute patronalarekin eta baita udalekin eskakizun nagusia langileen eros ahalmena bermatu ahal izateko KPIaren araberako soldata igoera da. Jabetza publikoko kiroldegiak dira, baina enpresa pribatuek kudeatzen dituzte hauek. Pasaden astean lehendabiziko aldiz udalekin eta patronalarekin negoziazio bilera bat izan zuten, baina adostutako akordioak nahikoak ez direla azpimarratu dute ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 23 greba egun daramagu, gehiudako 2. Jarraipen handia dago, intzidentzia handiarekin. Instalazio asko itxita daude oraindik. Sarriguren, Burlata, Olaz, Azkoien, Uarte, Kaparroso, Sanduzelai, Mendillorriko trinketea, Zizur Nagusia, Iturramako Zibiboxa, Upna, Lagunak, Arangurego kulturetxea eta Berriobitiko igerilekua.
Patronalak proposamena hobetu du, baina erosteko ahalmena bermatzetik urrun eta monitoreak kanpo utzi ditu. Ez da ahaztu behar instalazioak udalenak direla eta enpresak pribatuak kudeatzen dituztela. Proposamen zehatzak behar ditugu mahai gainean, patronala eta udalen aldetik. Ordea, Siemens Gamesaren akzioak erosteko eskaintza publikoaren barruan, Siemens Energy Group taldeak iragarri du kaleratze gehiago egitea, aztertuko duela irailaren 29an iragarritako 2009 kaleratzeei gehituko litzaizkioke balizko beste horiek. Oraingoz, hipotesi gisa planteatzen bada ere, asmoa adierazte hutsa esanguratsua dela iruditzen zaie sindikatuei eta nekea eta haserrea ere azaldu dute. Gainera langileak mobilizatzeko prest direla aurreratu dute. Puirremire, zela sindikatuko industria federazioko arduraduna. Eta lotxagarria da ere, prentsa bitartez jakin behar izana, enpresak kaleratze gehiago egiteari atea ez diola izten. Hori alde batetik. Eta bestalde, orain arte esan dugun bezala, guk plantilla bezala eskatzen duguna da egonkortasuna eta etorkizunerako plan industrial sendoa eta plantillak argi utzi zigun ikusten duela mobilizatzeko unea dela. Oraindik ez dugu zehaztu noiz, baina seguruenik datorren astetik aurrera mobilizazioari ekingo diogu. Azaroaren 27 manifestazioa deitu du Gurasosek Zubietako erraustegia ixteko. Elkarteak agerraldia egin du asteazken honetan eta bertan hainbat eragileren babesarekin Zubieta erraustegia ixteko eskatu eta kontrol zorrotzagoa aldarrikatu dute. Erraustegien proiektuak porrot egin du, ez du bermatzen, ez osasuna eta ez ingurumena, kutsadura handia dago eta gelditzeko unea da. Aurrekontuetara bueltan, Gasteizko udalak ere inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan. Gaur egin dute aurkezpena. 2023ko aurrekontuen proiektuaren aurkezpena egin du Gasteizko udalak. Datorren urteko aurrekontuetan inoiz baino diru gehiago gastatuko du udalak, 434,6 milioi euro hain zuzen ere. Gasteizko alkateak Gorka Hurtaranek, Ugazun zinegotziak Iñaki Gortubaik eta alkate ordeak Maider Etxebarriak azpimarratu dute Europako funtsetatik azken hilabeteotan 45 milioi euro jaso duela Gasteizko udalak eta horrek ahalbidetuko du hainbat inbertsio egitea legislaturaren azken urtean. Oso urte erakargarria izango dela, azken finean datorren urtean izango da urtea non bukatuko ditugun obra estrategikoak. Printzipal antzokiaren erreforma, Salburuako tranbia eta zenbait auzoen berrikuntza dira 2023ko aurrekontuek jasotzen dituzten 3 inbertsio nagusiak. Era berean Gasteizko alkateak azaldu duenez, hurrengo urteko aurrekontuak 4 irizpidetan banatu dituzte. Batetik, zuzentasun ekonomikoa aplikatu behar dugu. Egia da datozen hilabetetarako aurkeztu egin dugun aurrekontua diru kopuru handi bat duela, baina zuzentasunez jokatu beharko dugu ekonomi ikuspuntu batetik. Bestela, gure hiri eredua sustatu beharko dugu. Zeintzuk dira gure hiriak dituen erronkari nagusienak? 3. Batetik, neutraltasun klimatikoarantz urratz sendoak ematea. Bestetik, hiri industriala finkatzea eta sustatzea. Eta azkenik, gure ongizatea, hobetzea, zerbitzu publiko onak eskainiz. Hurrengo egunetan Iñaki Gortubaik Ogazun zinegotziak aurrekontuak zehaztuko ditu Ogazun batzordean.
Ondoren gobernua beste alderdiekin elkartuko da, izan ere koalizio gobernuak alderdi baten botoa edo abstentzioa behar du 2023ko aurrekontuak aurrera eramateko. Nafarroara salto, gobernuak aurrekontu orokorren proiektuan akordioa lortu zuen pasaden astean. Gobernu taldearen eta EH Bilduren arteko akordioari esker. Oposizioko alderdi nagusia den EH Bilduk abstentzio bidez albidetuko ditu eta aurreikuspenen arabera, abenduaren amaieran, proiektua aurrera aterako dela bermatu du gobernuak. Fiskalitateak berebiziko garrantzia hartu du legegintzaldiaren laugarren eta azkeneko aurrekontuen negoziaketan. Elma Sainz, Nafarroako gobernuko bozeramailea. Con noticias como las del acuerdo presupuestario para que las cuentas generales de Navarra se vean aprobadas en la Cámara a finales de diciembre, o el acuerdo integral alcanzado también en materia fiscal que va a permitir poner en marcha una batería de medidas encaminadas todas ellas a lograr una sociedad navarra más justa y más equitativa. También otras cuestiones, otras noticias que siguen llegando, noticias positivas como pueden ser el PERTE-BEC, el PERTE del vehículo del automóvil eléctrico. Nafarroako parlamentuko lehendakari den Unai Ugalde, karrera egin dio gaur Legebiltzarraren egoitza Nafarroako pertsona torturatuen sarearen ordezkaritza bati, Jorge Txokarro eta Marilo Gorostiagarengatik osatuta. Azken hauek aipatu dutenaren arabera, bileraren helburua izan da ikasturte berriaren lan agenda aurkeztea, elkarte gisa eratu zirenetik, formalizatutako erakunde harremanen esparruan hartutako konpromisoak errepasatzeko eta tortura nahiz tratu txarren kasuen errekonozimenduaren inguruko aurrerapenak aztertzeko. Jaime Tapia, Eusko Jaurlaritzaren espetxe eskumena kudeatzeko aholkularia elkarrizketatu dugu Amaika telebistan gaurkoan. Tapiaren esanetan Eusko Jaurlaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena hartu zuenetik aurrera pausoak eman dituzte, baina dio urteak beharko dituztela dena borobiltzeko. Eta autosatisfazio zer hori gabe, gauza gonak egin ditugula, pentsatzen dut, eta gero beste gauzak egiteke daude, baina egingo dira. Nik uste dut aurrera pausoak eman direla, baina urteak beharko ditugu pixka bat dena borobiltzeko. Hirugarren graduen progresioak izan ditu izpide eta nabarmendu du beren parametroak sendoak direla juridikoki eta zientifikoki eta batzorde tratamenduak egindako eskaerak direla. Audientzia nazionalak erresoluzio horiek atzera botatzeaz galdetuta adierazi du epaitegiek ez dutela iritzi bera eta hori onartu egin behar dela hori delako estatu demokratiko baten jokoa. Guk beti izan dugu eta esango dugu errespetatzen dugula. Guk gure lana justifikatzen dugu administrazio erresoluzioen bitartez, akordioen bitartez. Norbaitek aztertzen baditu erresoluzio horiek, akordio horiek, ikusiko ditu gure parametroak sendoak direla, bai juridikoki eta bai zientifikoki, hau da, batzorde tratamenduak proposaturiko proposamenak edo eskaerak dira, beraiek profesionalak eta gainera adituak dira, eta guk beren proposamenak aztertzen ditugunean eta bere iradokizunak eta beren eskaerak onartzen ditugu. Beraiek ez badut eskatzen, ez dugu onartzen. Horrek suposatzen du, bai juridikoki esan dudan bezala, juridikoki eta zientifikoki, hau da, beraiek proposatutako iradoki zuzenduz, benetan gure dena hor dago. Ezin dute inork kritikatu, eta nik uste dut, Audientzia Nazionaleko autoetan edo erresoluzioetan ere ez dela agertzen kritika bat. Badaude ñabardura batzuk, batzutan pentsatzen dute igual
askatasunaz gabetutako pertsonak oraindik zer egin behar dutela, baina, bueno, hildo honetik goazela pentsatzen dut. Azaldu du normalean pentsatzen dutela askatasunez gabetutako presoek oraindik zenbat urrats eman behar dutela. Batzuek finkatzen duten barkamenarena edo esaten dute damutzea ez dela nahiko garbia. Horrelakoak gertatzen direnean presoekin batera lan egingo dutela 3. gradua lor dezaten entzun. Beraik normalean pentsatzen dute oraindik pertsona askatasunez gabetuko pertsona horrek zer gehiago egin behar duela. Oraindik, antzematzen ditu zenbait pauso urratzaz eman dituztela, baina oraindik zer geratzen zaizuela. Batzuta, finkatzen duten barkamenarean, edo esaten dute, barkamena igual zehatzago eskatu behar dutela, edo mutze hori nahikoa garbia ez dela, baina guk printzipioz, 3. gradua eman dugunean, edo ez lehitu dugunean, pensatuen dugu, baietz. Eta gainera ez gure iritsia baitzen, esan dizudan moduan, beste aditu batzuk, kartzeletan espetxeta daudenek, pensatzen baitute ere, bide hori egin dutela. Gero, Audientzia Nazionalak pentsatzen du egin duela, baina ez dela nahikoa egin behar dutela. Eta horrekin lan egingo dugu. Pentsatzen, beraiei helarazi edo esan behar diegu, gauza hau gertatzen zaizu, azkenean, 3. gradu hori lortzeko, eta, beraiekin, presoekin batera lan egingo dugu. Bestalde, justizia errestauratiboa martxan jartzeko lanean ari direla, azpimarratu du. Justizia errestauratiboko saio horiek ez dutela zertan topaketa izan, tailerrak edo bestelako egitasmoak izan daitezkela, eta pertsonaren arabera erabakiko dutela saio horiek, espetxaren kanpoaldean edo barruan egin. Hori, batzuek pentsatzen dute ezetz, guk pentsatzen dugu baietz. Kontuan harturik, bolondrez edo beraiek nahi dutelako izango da, inolako zeozer edo onurarik gabe, nahi dut, nahiz eta, beraiek ere badakite Audientzia Nazionalak batzutan aipatzen duela justizia errestauratiboa hori pixka bat kontuan hartzeko, baina gu printzipioz pentsatzen dugu ez duela zer ikusirik onuragarriekin, espetxe benefizioekin edo onure horiekin. Egingo dute, nahi dutelako, inolako presiorik gabe, pentsatzen bai dute, beraientzat ona dela, bere ibiltzeko prozesuan mundu honetan, eta, gertariteke ere, esan dizudan modua, kanpoan egotea, edo, igual, zigorra beteta ere egotea, baina, esatzen dute, begira, nik zigorra bete indut, baina, bestakit, zergatik, orain, bizka bat, horrela, dira pertsona, guk ere, batzutan, egualen dugu zerbait, eta ez dakit, 2 urte barru, niraianekin, aizparekin egon zen tirabira bat, eta, noa pixka bat, beraren gana, eta, barkamena eskatzen dio, hori gertatzen da bizitzan ere, eta hori gerta daiteke ere. Nire barrukoa aztertzen badu, nik ere ikusten dut, igual ez naizela 20 edo 10 urteko pertsona bera, aldatu indut, nire irizaera, nire iritzia, eta pensatzen dut, beraiek esan bai digute, zenbait biktimarioek, eskatasun gabetutuko personek ere esan digute, beraiek ere, printzipioz, aztertu nahi dutela, zer den, nik uste poliki esaten ari garena, esaltzen ari garena, zer den benetan, justizia errestauratiboa, baina azalduko diegu, espreski, behar den unean, edo egoki den unean, eta esango diegu, bere zalantzak edo aurreritziak edo dakoak erantzungo ditugu, eta honen ondorioz, bakoitzak bere erabakia hartuko du.
Eta gai zaldatuta, Lurrama laborantza azoka Miarritzera itzuliko da azaroaren 10ean, 11ean eta 12ean Udane Arbeo lankideak azalduko digu sakonago. Bueltan da Lurrama Biarritzeko irati aretoan. Azaroaren 10etik 12era ospatuko da laborarien azoka garrantzitsua. Pirinioetako mendien omenez, biziden mendiaren alde izango da 17. edizionek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainen indarra egin nahi dute antolatzaileek. Bestalde laborantza eremuetako eta hirigunetako biztanleriaren arteko lotura sendotzea izango du xedetzat azokak. Aurten berrikuntza gisa ostegunan hasiko da azoka. Ostirala azaroak 11 lehenengo mundu gerraren armistizioaren urteurrena izanik jaieguna denez Ipar Euskal Herrian merkatuak egun bat lehenago zabalduko ditu bere ateak, hala ikastetxe eta lizeoetako ikasleen bisite jaso ahal izateko. Egitarau zabala antolatu dute 3 egunetarako. Azokaren lehenengo egunean zer mendibizi nahi dugu galderari erantzuten ahaleginduko dira. Biharamunean aurre historiatik egundaino jendeak mendian nola baliatu duen aztertuko du arkeologian doktoretza duen Pablo Martikorenak. Eta azokaren 3. eta azken egunean Artza, Otsoa eta Kabali kanpoko hazkuntzaren arteko harremanen gainean arituko dira. Hain justu mendiak etxaldeen eta laborarien bizimoduan duen garrantzia jendeari ezagutaraztea izango da aurtengo Lurrama edizioaren xede nagusia. Pirinioetako mendietan hazkuntza eta artzaintza dira jarduera nagusiak. Lurraldearen egitura eta baita nortasunaren ikuspuntutik ere garrantzi handia du mendiaren zaintza hartzeak. Hala nola garbiketa eta manteinu lanak bermatuz. Testu inguru honetan 11ak Kanaldu Herri Telebistarekin bat egingo du eta ostiralean saio berezia eskainiko dute zuzenean Biarritzeko irati aretotik. Arratsaldeko 8etatik 9etara piztu 11 eta bat egin Lurramarekin. Elkarrizketak, solasaldiak, erreportaiak eta gehiago zuzenean Miarritzetik. Azpeitiko udalaren ostean, Zestoako udala ere bildu da herritarrekin. Statkraft enpresak Azpeitia, Errezil eta Zesto artean eraiki nahi duen Piaspe proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko. Azpeitiko udalak esan zuenez, ez daude proiektuaren alde itxu-itxuan, baina nabarmendu zuen klima larrialdiaren aurrean ekiteko garaia dela, eta Statkraften proiektuak eredu propio bat lantzeko aukera eman dezakela jabetza partekatuaren bidez. Horrez gain, itxaraz parke eolikoaren proiektuari buruzko azalpenak emango ditu Statkraft enpresak, Aramaion azaroaren 16an, Aramaio eta Eskoriatza artean egin asmo duen parke eolikoak 60,4 megabateko gaitasuna izango luke. Bilera azaroaren 16an egingo da, arratsaldeko 6etan Kultur Etxean. Udane Arbeo. Iragan astean Zestoako udalak herri bilera deitu zuen Piaspe proiektu eolikoen inguruan herritarri euren informazioa helarazteko momentu zuten informazioa helarazteko udalaren erabakia izan zen Statkraft enpresa Norvegerreko kideak ez gonbidatzea eta bertan Mikel Arregi alkateak desadostasuna eta kezka agertu zuen proiektu eoliko horien inguruan. Errezil, Azpeite eta Zestoa artean 5 aerosorgailu eraiki nahi dituzte 205 metroko altuera izango dutenak eta aerosorgailu horiek 170 metroko diametroa hartuko dute. Arregi alkateak azpimarratu du, kezka agertu du, bertan ikaragarria izango delako inpaktua bai bisualki baita paisajistikoki baita bertako bizilagunen jardueran. Aztertzeko prest gaude, hori hasiera zaitik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala, baina aitortuta daukagula gure kezka eta momentu honetan egia da posizio kritiko batean gaudela. Azterketan arabera ezinezkoa da, bide hori erabat egokitu, aldatu lur mugimendu handirik egin gabe eta sarrerako eremu urbanistikoan ere aldatu gabe, hortik ezin da tamaina hortako ibilgailurik pasa.
gero, lehen esan detena, azpimarratu nahi dut, hau hemen konsensu orokor bat behar dugula. Konsensu orokor bat behar du, bai eremu politikoan, instituzionalian eta eremu sozialian ere. Ekonomia eta ingurumenaren bueltakoak alaba da besterik esateko Berria FM podcastari kazetaritza digitala eta narratiba berriak saria eman diote kazetarien Euskal Elkargoak eta Euskal Kazetarien Elkarteak. Bilbon, hau jasotzean Maider Galardik euskarazko kazetaritza feminista aldarrikatu du. Eta beti egiaren zerbitzura egon behar da. Euskadiko kazetaritzaren gaua da. Bertan informazioaren eta komunikazioaren arloko profesionalak saritzen ditugu. Dena den, lehenengo eta behin eskerrak esan dudan bezala. Horixe baita Berria FM podcastaren helburua. Euskeraz informazioa lantzea doitasunez eta genero perspektibarekin. Horregatik eskertu nahi dut Berriako lantaldea ere. Ordea, Pablo Gonzálezi eman diote adierazpen askatasunaren Jose Maria Portel saria. Badakigu ez dela berez Pablo ibilbide profesionalari eskinineko aitortza bat baizik eta beran egoeriri. Aprobetxau nahi dut aldarrikatzeko kazetariren lana funtsezko edala gure gizartien. Profesional, independente, deseroso eta zorrotza bihuzela. Baina euren lana ezin dela egon beti susmopien. Kazetarizek batez be freelance da bizenak, erakundien babesa eta laguntza bidabe euren lana modu aske eta seguru baten eitzeko. Pablo edo Pavel ezaututen dugunok, badakigu bera ezer izetekutan komunikatzaile dela. Oin inkomunikatu da, 8 hilabete daruz inkomunikaute. Eta izilarazi dabe, hain justu, berak eskaintzeko hainbeste ezagutza eukideuen testuinguru baten. Gaizaldatuta ametsen ariztia 2008an garatu zen ekimena da. Iaraldean kokatuta dago eta nazio mailako zein nazioarteko 25 artistek margotutako zuhaitzen museoarentzat deskriba daiteke. Zuhaitz bakoitzak mezu bat islatzen du. Aiaraldean aurki dezakegu ametsen ariztia. Arkos de Kejana jatetzeak 25 urte bete zituela eta bere baso solidarioa sortzea erabaki zuen. Ametsen ariztia kanpoaldeko museo bat da, eta nazio mailako eta nazioarteko 25 artista ezagunek parte hartu dute. Bakoitzak aritz baten enborra margotu du, eta asmoa da urtero beste margolari batek margotu gabe dagoen beste enbor bat margotzea. Horrez gain, zuhaitz bakoitzak gobernuz kanpoko elkarte batekin lotura du. Besteak beste erakundeak lan humanitarioetan, ingurumenarekin loturikoetan eta gizartean ikusgarritasuna behar duten gaixotasunetan oinarritzen dira. Que el proyecto se basa en 3 pilares fundamentales, que serían el cultural, el solidario, no solo porque aparecen las asociaciones y fundaciones benéficas, sino porque también los artistas han pintado de una forma totalmente altruista, cosa pues que les honra, ¿no? Y luego el medioambiental, que se ha tenido muy en cuenta el no dañar los árboles, ya que se ha utilizado unas pinturas especiales con las que se iba remodelando cada 7 años el bosque de Oma y que no dañan el árbol. Artista bakoitzak bere erara margotu du ariztiaren enborra. Oso desberdinak diren irudiak aurkituko ditugu baso solidario honetan, eta gainera natura ingura errespetatzen dituzten margolanak dira hain zuzen ere.
Zuhaitz honetan bi zati ditu, kulturaren arloa eta naturaren arloa tartekatu nahiaz. Nire parte izango zen, zuzena, vertikalak eta horizontalak egin ditu dela, eta gero beste bat izango zen, zuhaitza bera, eta zuhaitzaren forma jarraitzen dituen pintura. Gorantz eta lurrerantz. Eta ideia orokorra hori izan da. Beti naturarekiko errespetua azalduz. Marte elkartearekin lotura dauka, o lotuta dago. Oso politari dudetzen zaitz elkarte honek zailtasunak dituen umeekin lan egiten du lan, artistikoki, pinturak egiten dituzte, artelanak. Hor gainean ikusten da globo terrakioa, eta globo hori desagertzen ari da, eta desegiten, hori representatzen du mundu klasikoa, kultura klasikoa, filosofia, literatura, eta hezkuntza plangintza guztietan desagertzen ari da. Ezinbestekoa da aurretik erreserba egitea, basoa itzita dagoelako segurtasun gehiago izateko. Gainera bizita gidatuak badaude eta laster audiogida egongo da eskuragarri. Eta Iruñean aurki zen astekoa Osasunaren eta Bartzelonaren arteko partida sadarren. 7 baino lehen ordea, Iturrama auzoko Ezpala tabernan hainbat txanodun sartu zirenan elkartu ohi da Indargorri Osasunaren zaleen taldea. Erasotzaileek bengalak jaurti eta kalteak eragin zituzten tabernan eta 3 zauritu izan ziren, horietako 2 ospitaleratu egin zituzten. Indargorrik Bartzelonako ultrei leporatu die erasoa, gertakizuna hala Iturramako hainbat bizilagunek auzo batzarrera deitu dute gaurko arratsaldeko 7:30 egin dute San Joan Bosko plazan, Ezpala tabernaren ondoan. Sandra Urra. Osasuna Bartzelona futbol partida hasi baino ordu batzuk lehenago txanodun talde batek Ezpala taberna gogor erasotu zuten. Berdara sartu, kalteak eragin eta 3 zauritu utzi zituzten. Gaur arratsaldean Iturramako auzo elkartea batzartu behar da gertatukoaren irakurketa bat egiteko. Batean hori ikusi genuen barruan zuden bezeroak korrika atzeko partetik eskapatzen. Nik babestu nintzen bonbona butano batekin, sartu nintzen sukalderantz, behin jendea kanpora atera zutela makilekin joka, gero berriro barrura sartu ziren eta hasi ziren apurtzen pintxoen bitrinak, barraren gainean zeuden gauzak eta joaterakoan bengala bat bota zuten. Gaur egongo gara kristalak eta horrela konpontzen eta bihar espedugu edo gaur arratsaldean. Badirudi onge daudela, batek klabikula apurtuta eta besteak kolpeekin eta horrela, baina ongi. Eraso fascista bat izan zen, azkenean, antza denez, naiz eta futbol parte baten kontestuan gertatu izan den. Guk beste zabaltasun batetan ere kokatzen dugu eraso hau, izan ere ez delako lehen aldia, Iturraman alako gertakizunak, alako erasoa gertatzen direnik. Betianik egon izan da eskuinanen jo puntuan, espainolisten jo puntuan, taberna hau, eta auzoko mugimenduaren eta kolektibo ezberdinen topaleku badela taberna hau, honen kontra egin izan dute askotan, eta atzoka, gure ustez goia jo duen giro baten ekintzarik bortitzen, edo izan da. Kulturan, Donostia Zinemaldia 70. ediziora heldu da, eta urteurren hori aintzat hartuta literatura eta zinema izango du ardatza urtengo edizioan. Hilaren 14-tik 27 egingo dute jaialdia Donostian.
Berbagunea egitasmoaren bidez euskara bultzatzea du helburu Bilboko udalak. Horretarako gainera adin guztietako euskaldunak mahai batean biltzen dituzte. Hala, Bergunearen 7. edizioak 1.100 euskaldun bildu ditu Azkuna zentroan. Berbagunea egitasmoaren bidez, euskara bultzatzea helburu adin guztietako euskaldunak mahai batean biltzen ditu Bilboko udalaren egitasmoak. Berbagunean gaude, Berbagunearen 9. edizioa da aurtengoa, eta geure asmoa da euskararen erabilpena sustatzea. 1000 euskaldun baino gehiago batu dira Berbagunearen 7. edizioan. Eta era horretan, geure euskararen aldeko konpromisoa adieraztea. Gaur hemen Berbagune honetan bilduko gara 1000 pertsona inguruak. Eta kontutan hartu behar dugu euskarak adierazten duela geure kultura eta gure nortasuna baita ere. Ekimen horren bidez euskararen erabilera sustatu eta normalizatu nahi du Bilboko udalak. Eta horretarako ezinbestekotzat jotzen dute euskaraz berba egitea erabateko eta besteko gaien gainean giro atsegin eta lasai batean. Ez da erreza, Bilboko bazter guztietan euskara entzutea edo euskara mintzatzea, baina ez gaude bakarrik. Sareetan egiten dugu lan eta era horretan lortuko dugu azkenean euskararen hedapena. Eta badaude momentu honetan baldintza onak. Ze Bilboko biztanleen artean erdiek baino gehiago edo euskera dakite edo euskera ulertzen dute. Horrek esan nahi du egoera honean gaudela euskara zabaltzeko eta euskararen erabilpena Izan ere, Bilboko alkateak nabarmendu duenez, egungo erronka euskara erabiltzea da. Bultzatzeko. Azkenean, gaurko erronka ez da euskara jakitea ala ez jakitea, baizik eta euskara erabilera ala ez erabili. Eta era horretan berriro esan dezakegu Josea Nartzeren hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek berba egiten ez dutelako baizik. Ana Malagon eta Delfin de Bigan idazleek Zilarrezko Euskadi saria jaso dute. Gipuzkoako liburu den elkarteak Zilarrezko Euskadi sariak banatu ditu asteazken honetan urtero bezala. Iaz argitaratutako bilan saritu dituzte. Selección y recomendación de los libreros y libreras de nuestro territorio. Pero este año además estamos especialmente contentos porque damos un paso más e iniciamos una nueva categoría de nuestros premios, añadiendo a las tradicionales de narrativa en euskera y castellano una nueva, que es el cómic y libro ilustrado. De Delfín. Egun erort. Zorionak. Eskerrik asko. Baina batez ere honekin ja azkeneko ja harridura supremoa da ja sari bat ematen dizutenean. Ja da netzako harriduren zenita, ez? Aujourd'hui, je tiens évidemment à remercier tout particulièrement. Muchas gracias. Eta kiroletan igandean izango da Behobia Donostia herri lasterketa gozatu lelopean. Ia 30.000 lagunek eman dute izena.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Bengoren bakarrik kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira, gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian bihar arte. Portalen bakarrik zure teia itxaiten. Beste egun banda zela zugabe, egun argi edo grisei bakarrik abesten. Bakarrik, bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Bakarrik, bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Da zure deia mobilan, tan hartu gabe, zalantzak burun da zure gatik dena beltza. Milaka zalantzatan hemen zugabe. Bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Bakarrik, bakarrik, hemendik bakarrik nazelago. Hemendik bakarrik nazelago.